Euskal preso politikoen kolektiboak aurrerantzean, urkoen artean eta era pribatu eta diskretuan jaso nahi ditu presoei espetxetik irtetean egin izan zaizkien harrera ekitaldiak azken hilabeteetan, hasia den bidetik jarraituz. Agiri batean presoen kolektiboak aitortu du badirela harrera ekitaldi horiengatik, samina sentitu dutela zintzoki azaldu duten pertsonak eta erantsi min hori ulertzen dutela esan legez, euren iraganeko militantzian egindako ekintzen ondorioz kaltetutako pertsonak dira eta minduta sentitu daitezkela ulertzen dute. Arratsalde on guztioi, hori horrela Euskal preso politikoen kolektiboak azaldu du bere gogoa dela, sufrimendu oro arintzea eta aukera berriak zabaltzea zauriak sendabidean jartzea eta Euskal herritarren artean elkarbizitza sendotzea. Hala Euskal presoen bueltakoei beranduxeago helduko diegu, izan ere erreakzio kate luzea eragin dute adierazpenok, lehenxeago baina eguneko beste lerroburuei heldu behar diegu. Eusko Jaurlaritzak eta Euskal Elkargoak beren konpromiso humanitarioa berretsi dute, mugako migrazio krisiaren aurrean eta Europari ekintza sendo eta koordinatu bat eskatu diote. Eusko Jaurlaritzako lehendakari Iñigo Urkulluk eta Euskal Hirigune Elkargoko lehendakari Jan Rene Etxegaraik atsekabea eta kezkarik handiena azaldu dute, azken hilabeteetan Gipuzkoaren eta Lapurdiren arteko mugan 7 migratzaile hil direlako eta baita Kalaixen 27 hildako utzi dituen tragediaren aurrean ere. Era berean, Etxegaraik eta Urkulluk konpromisoa azaldu dute, igaroan doazen migratzailei eta nazioarteko babesa eskatzen dutenei tratu duina eta gizatiarra emateko. Gizarte arloko lerroburuekin jarraiki, Espainiako Auzitegi Gorenak onartu egin du Eusko Jaurlaritzak Euskal Autonomia Erkidegoko Auzitegi Nagusiaren erabakiaren kontra aurkeztu zuen helegitea eta baimendu egin du Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan ere. Hainbat tokitan ziurtagiria exigitzeko eskaera fiskaltza atzo ziurtagiriaren alde agertu zen eta Eusko Jaurlaritzak gaur jakinarazi du osasun larrialdi egoera berriro ezartzeko asmoa duela. Euskal Autonomia Erkidegoko Auzitegi Nagusia COVID ziurtagiria exigitzaren aurka azaldu zen azaroaren 22an, baina Jaurlaritzak helegitea aurkeztu zuen Auzitegi Gorenean. Orain, auzitegi horretako fiskaltzakontzat jo du errekurtsoa eta neurria ezarri ahal izateko eskumena galde egin du Jaurlaritzarentzat. Galizian, COVID ziurtagiria exigitzaren alde emandako epaia hartu du oinarritzat fiskalak. Hala, Espainiako Auzitegi Goreneko 3. aretoak baiezkoa eman dio COVID pasaporteari. Bestaldetik, Bizkaiko Auzitegiak ukatu egin dio alabaren zaintza partekatua Irune Kostumerori. Alabaren zaintza kendu zioten 2017ko abuztuan, gas gurasoen alienazioaren sindrome faltsua argudio hartuta. Kostumerok Bizkaiko Foru Aldundiko 4 langile salatu zituen prebarikazioa, tratu txarrak eta kalte psikikoak eragitea egotzitan, baina epaitegiak errugabetu egin zituen uztailean. Bizkaiko Auzitegiaren epaia benetako mendekoa dela adierazi du Kostumerok eta erakundeen zurkeria salatu du, joan zen astean indarkeria matxistaren aurkako ekitaldietan egon zirelako, baina ez dietelako emakumei sinesten tratu txarren emaileak salatzen dituztenean eta manipulatzailetzat jotzen dituztelako. Bitan salatu zuen Kostumerok senarroia gurutzetako erietxeak aurraren zaurien berri eman zion fiskaltzari. Aitak egin zizkiola esan zuen neskak edonola ere, aita errugabetu egin dute orain arte eginiko epaiketa guztietan. 2017 urtean Foru Aldundiak bere gain hartu zuen aurraren zaintza eta erabaki zuen aurra aitarekin biziko zela argudiatuta neskak amaren manipulazioaren eraginez zuela aitaren kontrako jarrera. Kultura arlora jauzi eginda berriz, Durangoko liburu eta disko azokan jarri behar dugu arreta izan ere, martxan da landako eta plateruenan sartzeko erreserba sistema. Horrez gain, Durangoko azoka barruan zein kanpoan arduraz jokatzeko deia egin du gaur bertan, Gerediaga elkarteak Durangoko udalarekin batera. Datozen abenduaren 4tik 8 egingo den Durangoko azokako gune nagusietara sartzeko, ezinbestekoa izango da aldez aurretik izena ematea. Eta dagoeneko martxan dago
hori bideratuko duen erreserba sistema. Sarrerak eskuratzean aukeratu dugun gunean denboraz gerturatu gaitezan eskatzen du azokak 21 minutu lehenago. Sarrerak inprimatuta edo mugikorrean erakutsi ahal izango dira lehiatilan. Beste neurri batzuk kontuan izan beharko dituzte bisitariek gainera. Kanpora irten ez gero, ezingo da barrura sartu berriro txanda horretan. Azokako espazio guztietan maskara erabili beharko da uneoro eta ezin izango da jan eta edan. Eta lerroburuekin bukatzeko kiroletan, azken kiniela, azken partida eta azken tantoa guztia izan zen igandean, azkena Dania Bitxeko Jaialain. Pilotalekuaren azkena baitzen 78 urteren ostean. Euskal Herriko puntistei luzaroen eta egonkorren jokatzeko aukera eman dien frontoia izan da, eta agurrekoa ezin zen bestelakoa izan, emozioa borborka izan zen, eta pena txaloekin nahastu zen. Zaleek agur esan diote Dania Jaialairi eta tristura agerikoa zen asteburuan batzuengan. Ez da Floridako azken pilotalekua, baina Miamikoa horren aldean barregarria dela salatu duenik ere izan zen. Jokalariek eskerrak eman zituzten 78 urteko ibilbidearengatik eta zin egin zuten gogorlan egingo dutela, etorkizunean ere zesta puntaz gozatu ahal izan dezaten zaleek. Ez da izango erraza, baina beti izango zara, gure bihotzeko plaza. Baina beti izango zara, gure bihotzeko plaza. Bada astearteko lerroburuak horrela, heldu diezaiogun eguneko argazkiari euskal preso politikoen kolektiboak aurrerantzean, urkoen artean eta era pribatu eta diskretuan egin nahi ditu presoei espetxetik irtetean antolatu izan zaizkien, harrera ekitaldiak azken hilabeteetan hasia den bidetik jarraituz. Norabide horretan eta presoen artean kontsulta egin ondoren, kolektiboak egoki jodu aske geratzearen poza espetxe atarian zain, dituztenekin elkartzean erakustea, edota era diskretuan hartzen dituztenekin, erabaki hori euskal presoek bizikidetzari, bakeari eta eurena eta euren senidena ez ezik, besten sufrimendua ere aitortzeari egiten dioten ekarpen individual eta kolektiboa da kolektiboaren hitzetan. Era berean euskal preso politikoen kolektiboak salatu du hainbat eragile eta alderdik bizikidetzaren ordez konfrontazioa bilatzen dutela arduragabeki eta horren inguruan kolektiboak ez duela inondik inora polemika antzurik elikatu nahi esan du. Nola ez iragarpenak askotariko erreakzioak sortu ditu foro sozial iraunkorrak esaterako nabarmendu du, adierazpen garrantzitsu eta bizikidetza demokratikorako ekarpena dela. Erabaki horrekin, EPP-ek Euskal Herriko gehiengo sozial eta politikoarekin bat egiten baitu indarkeriaren zikloaren ondorio guztiak konpontzeko helburu komunarekin. Arnaldo Otegi Euskal Herria Bilduko koordinatzaile nagusiaren hitzetan, erabaki politikoa esan nahi eta balio handiko ekarpena da, eta antzeran, Arkaitz Rodriguez sortuko idazkari nagusiak zabaldu du, ezker abertzaleak esaten duena egiten eta egiten duena esaten duela. Eneko Andueza, PSeko idazkari nagusiak ere begi honez hartu du adierazpena, Denis Itxaso Espainiako gobernuak Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan daukan ordezkariak egin bezalaxe. Koldo Martinez, geroa Baiko senatariak ere ongi etorria eman dio adierazpenari, eta Inigo Martinez Elkarrekin Podemos iuko legebiltzarkideak berdin. Hori horrela, etaren indarkeriaren biktima batzuek ere eman dute iritzia EPP-karen asmoaz. Adibidez, aurrera pauso nabarmena dela esan du Maria Jauregi, eta 2000. Urteko uztailaren 29an hildako Juan Mari Jauregiren alabak.
Gauzak horrela, urtarriaren 8an manifestazio nazional erraldoia deitua du Sarek Bilbon, baina aurreko gabonetan ere izango da urtero bezala presoen eskubideen alde egiteko aukera. Sarek antolatutako mobilizazioak izango dira Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan, baita ere Nafarroako hiriburuetan, gaur asteartean Gasteizen jakitera eman dutenez. Etxerako bideak kanpainaren barruan mobilizazioak antolatu dira eta giza eskubideen urraketari amaiera emateko garaia dela iritzi du Sarek. Urtero bezala, urtarrilaren 8an Bilbon egingo den mobilizazioaren bezperan eta gabonen testu inguruan Hego Euskal Herriko 4 hirietan mobilizazioak deitu ditugu. Mobilizazio horiek mezu argia dute, etxerako bidean. Hau da, euskal preso guztiak Euskal Herrira hurbiltzeko eta gradu progresioa aplikatzeko aldarrikapena. Hori baita, preso oro bizitza sozialean berriro integratzeko funtsezko oinarria. Bestaldetik, Plaza Hutsa ekimenetik Arnas Berritzen deitutako proposamena argitara eman berri du sortuko hortara iristeko prozesu luzearen ondoren, Xabi Iraola sortuko kidea izan da gurean egitasmoaz aritzeko halaxe heldu dio gaiari. Bueno, guk Plaza Hutsaren bidez, oroar herrigintzaren inguruko hausnarketak bildu nahi izan ditugu, ezkerretik eta independentismotik eginak. Eta kasu honetan Arnas Berritzenek, euskalduntzeari edo euskarari begira jarri gaitu. Eta bertan egin duguna izan da, esan bezala ezkerreko independentismotik, azkeneko hamarkadetako bilakaera zein den jaso, egungo testuinguruan inguruko argazkia bildu, eta batez ere aurrera begirako Euskal Herria euskalduntzeko edo Euskal Herria euskalduna helburu, ze hildo estrategiko edo ze lehentasunezko hildo dauden, gure ikuspegitik planteatu. Ordea, Sabino Arana Fundazioaren Euskal Abertzaletasunaren Museoak Nor Garagu erakusketa erdi iraunkorra inauguratu du goiz honetan. Fundazioaren hitzetan erakusketa iraganeko bidaia da. EAJ zer izan zen eta zer den gogoratzeko, jeltzaleak nondik datozen ikusteko, eta euren aurretikoek Sabino Arana Fundazioan gordetako objektuen, argazkien, dokumentuen, argitalpenen eta barren bidez bizi izan dituzten gertakizunen berri herritarrei emateko. Bestak beste Andoni Ortuzarrek hartu du hitza, bertan entzun dezagun. Hemen egin zuten gauza asko eta asko. Beraz, ze leku aproposena Nor Garagu erantzuteko, eta gure altzorrak, gure historiaren altzorrak, gure oroimenak, onak eta latxak, gure historia isladatzeko. Hemendik aurrera, Sabin etxea beste gauzaz gain, museo bihurtzen da, eta hori oso berri ona da. Ostera, ekonomia arloan Espainiako inflazioaren datu aurreratuak 5,6 berretsi du parez zabaltzen ari dela soldaten eta erosteko ahalmenaren gatazka orokor posible bat. Soldatak berritzeko ordua iritsiko da urte berriarekin batera, eta beraz 5%tik gorakoa izan beharko luke KPI-ari lotutako lan hitzarmenak dituzten soldatapekoen igoerak, baina ematen du patronalak beste plan batzuk dituela. Esaterako Gipuzkoako adegik eskatu du 2021 bateko inflazio handiaren eragina, 2 urtean banatzeko edota bestela urteko batez besteko inflazio aplikatzeko. Horrela, soldatei erosteko ahalmena jaitxiaraziko lieketen soluzioak proposatzen ari direnekin bat egin du Gipuzkoako patronalak, Espainiako bankuarekin, COE patronalarekin eta beste lobi batzuekin. Bada, liburu eta tesi banatan oinarrizko errenta unibertsalak ekarriko lukeen paradigma aldaketa eta honen bideragarritasuna aztertu ditu Julen Boiainek. Ikerketaren arabera gizartearen 20% galtzen aterako litzateke, baina 80% egoera asko hobetuko litzateke, jaiotze hutsagatik urtean 10.562 euro jasotzea zari baitkara. Koste guztia, koste totala, BPG-aren, barne produktu gordinaren 4,8 inguru izango litzateke, eta hori da birbanaketa bat, eta hori, aberatxena 20%, ordainduko dau, diru gehiago, barne produktu gordinaren 4 eta piku inguru. Oinarrizko errenta, zentzu honetan, kopurua gure autonomia erkidegorako pobreziaren atalasean jarri dugu, gutxienez duintasun hori eduki ahal izateko, eta pobreziaren atalasa 2018 urtean
gure erkidegoan, urte hortako datuak bai ditugu, 12.577 euro izango litzateke urtean. Aparte ekonomia arloko gaiekin jarraiki, ELA sindikatuak greba deitu du abenduaren 14rako Bizkaiko zaharretxeetan, sindikatuaren arabera gabezia larriak ditu sektoreak, eta horiek ere gehiago gelditu dira izurriaren eraginez. Horrez gain, ELAk beste 5 greba egun deitu ditu Bizkaiko autoeskolatan. Eta hemen bildu zaituztegu, ELA sindikatuak Bizkaiko autoeskoletan beste 5 eguneko greba deialdia egingo duela jakinarazteko. Hain zuzen ere, abenduaren 13tik 17. Aurretik, abenduaren 9an, mahaia negoziatzaileko bilera deitu dugu lan harremanen kontseiluaren Bilboko egoitzan. Argi utzi nahi dugu Bizkaiko autoeskoletako langileek patronalaren erantzurik jaso gabe jarraitzen dutela. Azaroaren 5ean egindako azken greba egunean, helarazi genion ELAtik patronalari beste proposamen bat. Baina entzungor egin zuen eta beste 5 egun greba deitzen ditugu. Esan bezala, abenduaren 13tik 17. Bestaldetik, Ernaiko kide bat epaitu dute gaur Gasteizen, Tubacexen gertatutako lan heriotzak salatzeko protestengatik. Izan ere, 2019an, Tubacexeko lantegietan lanean zeuden 2 langile hil ziren, 3 hilabete eskasetan heriotzak lan baldintza prekarioen ondorio zirela salatzeko, hainbat ekimen egin ziren, bada horiengatik jazartuak izan ziren Ernai Aiaraldeko gazteak, hala gaur Ernaiko kidek berretsi dute prekarizazioan aurrean borrokan jarraituko dutela. Ezin ditugulako lan heriotzak onartu, ezin ditugulako lan heriotzak normalizatu, ez direlako normalak, ez da naturalak ere, muturreko prekarizazioaren eta langile esplotazioaren adibideik gorginena dira, eta aurrean borrokatzea dagokigula. Eta nazioarteko gaiei heltzeko, Hondurasen jarriko dugu begirada gaurkoan, izan ere sekulako ezuztekorik ezean, Xiomara Castrok irabaziko ditu Hondurasko hauteskundeak. Botoen erdiak kontatuta oposizioko Libre Alderdiko presidente gai ezkertiarrak, botoen 53,61 pilatu zituen eren egun, eta 20 punturen aldea ateratzen dio Alderdi Nazionaleko hautagai ofizialistari. Hondurasko aurreneko presidente emakumezkoa izateko moduan da Castro, eta Juan Orlando Hernández ordezkatuko du karguan. Bada Honduras izpide gobernuak Guapinolko gune babestua ustiatzeko baimena eman dio enpresa bati, horrek arriskuan jarri ditu, bertako ibaiko ura eta naturrondasunak, herritarrek haien lurrak babesteko asmoz, hainbat ekintza egin dituzte, baina jazarpen gogorra jaso dute estatuaren eta enpresen partetik. Bestak beste 32 defendatzaile auzipetu zituzten, eta gaur egun horietako 11 kartzelan daude. Dalila Argetak aldiz, Hondurastik alde egin behar izan zuen, bere bizitza arriskuan ikusi ondoren, birritan mehatxatu baitzuten. Horrela, Guapinolgo egoeraren berri izateko, Aiara Deurreta kazetariak berarekin hitz egiteko aukera izan du. Hondurasko Guapinol ibaian burdin oxidoa ustiatzeko baimena eman dio hango gobernuak konpainia bati, eta horrek arriskuan jarri du indigenen ura. Herritar askok protesta ekintzak egin dituzte eta horietako batzuk ezpetzeratuak izan dira. Dalila Argueta nekazaria eta ingurumenaren defendatzailea zen Hondurasen, baina Kolon departamentuko ibaietako ura kutsatu duen mehatze ustiategi baten jarduera zalatzegatik, enpresak mehatzatu zuen. Hala bere bizitza arriskuan zegoela ikusita alde egin behar izan zuen jaioterritik. Gaur egun artean bizi da basoetxean. Bueno, vengo de Honduras, un país que está en defensa constante por los derechos humanos, donde las defensoras y los defensores pues ejercemos una defensa apostando hasta con nuestra propia vida, y esa defensa pues me ha obligado a migrar por estar en defensa de nuestro río, por ser parte de una comunidad que defiende sus bienes comunes. Duela 3 urte sorterritik ihes egin zuen Arguetak, Boteros mendiko mineralak ustiatzen dituen enpresak mehatzatuta. Guapinolko herritarrak lurrean ereiten dutenetik bizi dira. 2018an jabetu ziren ibaia lokastuta zetorrela zehazki enpresa errepideak eraikitzen ari zenean.
Hala 2018tik gaur egunera arte, enpresa horrek Guapinolko natur ondasunak sarraskitu dituela adierazi du Arguetak. Que es la empresa que está saqueando en este momento pues, los minerales de nuestra tierra y es una amenaza directa con todo lo que es la vida vegetal, animal y de nosotros mismos. Hotz larrituta antolatzen hasi ziren bizilagunak eta abuztuan kanpaleku bat egin zuten Boteros mendian. Baina 88. egunean militarrak agertu ziren. Kanpamenduan 400 lagun zeuden eta horiek usteko 1500 militar bidali zituzten. Arguetak azaldu duenez indarrez atera zituzten bertatik. El gobierno dejó muy clara la posición que tenía, que es estar a favor de las transnacionales, del extractivismo, de las hidroeléctricas y que el cordero al sacrificio siempre es el pueblo. Halaber, ondoren jazarpena asko gogortu zen. Enpresa sikarioa kontratatzen hasi zen eta Arguetak gogoratu duenez, 2 aldiz izan zen sikarioek jarraitua. Lehenengoan autoaren atzeko aldean tirokatu zuten eta bigarrenean armarekin mehatzatu zuten. Horrezagatik guztiagatik Zaragozan errefusiatu zen eta ondoren Euskal Herrian. Hala ere, erasoak ez ziren orduan eten Guapinolko defendatzaileentzat. 32 defendatzaile kriminalizatu zituzten eta horietako 11 borondatez auzitegian aurkeztu zirela nabarmendu du Arguetak. En el 2018 ellos voluntariamente se presentaron y logramos su libertad en 11 días de exigencia fuera de las audiencias que se dieron. Geroago beste 8 auzipetu borondatez ere aurkeztu ziren, baina gaur-gaurkoz kartzelatuta jarraitzen dute. Siguen aún privados de su libertad, siguen enfrentando el secuestro de su libertad, porque realmente eso es lo que están haciendo, están secuestrados por el Estado. Komunitateak ustiapena ukatu du baita enpresaren eraikuntza ere, baina fabrika bere horretan jarraitzen duela naturguneak trizkatzen main gaineratu du Arguetak. Nazioartetik gurera bueltan, kultur arloan Delirium Tremens talde mutrikuarrak bere itzulera iragarri du eszenatokiak utzi eta 30 urtera. Hain zuzen, 1981 azoraren 30ean eman zuen taldeak azken kontzertua, eta 3 hamarkada bete direnean disko berria eta aurkezpen kontzertua iragarri du hirukoteak. Gainera hor dago kantua eta bideoklipa estreinatu dute Bilboko Kafe Antzokian egindako agerraldian. Iragarritako kontzertua berriz Barakaldoko Beken izango da, datorren urteko maiatzaren 28an Deskontrol eta Makonak taldekin batera, eta sarrerak eskura izango dira ostiral honetatik aurrera, abenduaren 3tik aurrera hain zuzen ere. Amintxe bertan gertu zuen dela 2 urte, zoritxarrez inigo hil zen, eta bere omenaldi samatu zen. Batu ginean solako nahi gabe baten, omenaldi hortarako, eske esan zen betxizte. Eta azkenean batu ginean, pare bat hilabeten zeiatu eta gero joen duen hemen. Tibili ginean deporatxo bat orkezi bai, ez, bai, engore, joder, eske ya ez da guzkialen bezala, eta bakitzadekan bizimuru eta guztien bai, baina bai, eta gani ibili ginean deporatxo bat. Eta azkenean erabaki ginen pauso bat aurre ematea eta bai. Horrez gain Bilboko udalak eta euskaltegi sareak antolatuta Darabilbo ekimenaren tailerra eskaini zuten astelenean honekin nutrizioa proiektuko kideek. Euskararen erabilera sustatzeko helburua du Darabilbok eta astelen honetakoan bizitza soziala eta elikadura osasuntsua tailerraren bitartez, eguneroko elikadura ohiturez hausnartzera gonbidatu dituzte Indautxuko AEK euskaltegiko ikasleak. Euskararen erabilera sustatu asmoz, Darabilbo ekimena dute martxan Bilboko udalak eta bertako euskaltegi sareak. Duela 8 urte jarri zuten martxan proiektua eta ordutik 11 proposamen egin dizkiete Bilboko euskara ikasle zein euskaldunei, euren aisialdian euskara txerta dezaten. Asmo horren baitan astelen honetan eskaini dute azken tailerra Indautxuko AEKaren euskaltegian. Bertan, bizitza soziala eta elikadura osasuntsua tailerra eman zuten honekin nutrizioa proiektuko bikideek. Gaurko tailerrean egingo duguna da jarri
situazio desberdinetan, hau da, oin gainera, igual gabonak datuzera, gabonen testu inguruan jarri, taberna batera goia zenean zer egin, edolako, egoera desberdinen aurrean, elikadura osasungarria aurrera eraman alizateko baliabideak ematen saiatuko gara, eta erakustarazten ez da lain zaila modu osasungarrian aukeratzea, eta aukeratzen baldin bada zer, ez da osasungarria, lasai egoteko ez da lain besterako besta. Euskaltegiko ikasleak izan ziren hartzaileak eta euskara ikasteko prozesu horretan klaseko dinamikatik atera eta eduki bereziak jasotzeagatik pozik agertu ziren. Hain zuzen, euskaraz jakinda ere erabiltzeko espazioen beharra dute euskaldunek, eta zulo hori betetzera dator Darabilbo. Aberazgarria izango da, arlo horretan, ikusteko gure egunerokotasunean nola aurre egiten diogun elikadurari eta ez da hit. Euskara bultzatzeko ere olako ekintza egiteko, onuragarri izango delakoan gaude. Urteko azken hilabete honetan ere eskaintza zabala emango die Darabilbok uriko euskaldunei. Ardo dastaketa bat, tailer ugari, solasaldiak eta filmen proiektzioak ditu programatuta ekimenak abenduan zehar hiriko zenbait euskaltegi eta bestelako espazioetan. Denak doako sarrerarekin. Egitarauko edozein ekintzan parte hartzeko izena eman dezakete herritarrek darabilbo.eus web atarian zein darabilbo@gmail.com helbidera idatzita. Bada, astearteko kontuak ala, iritsi gara albistegiaren amaierara, esan Ozenkiren diskografia osatzeko falta ziren 3 biniloak berreskuratu ditu elkarrek. Izan ere, Zilloren 30. urtebetetzea dela eta edizio berezi batzuk prestatu ditu elkar argitaletxeak. Azkena binilo formatuan dator, alde batetik, Negu Gorriak taldearen diskografia osatzeko falta ziren 3 biniloak, eta bestetik Anestesiaren EP mitikoa. Gainera urtemugako ospakizunak biribiltzeko YouTube kanal bat ireki zuten apirilaren 20an, eta orain arte sarean egonez den hainbat bideo eta material interesgarri daude ikusgai bertan, besteak beste hainbat bideoklip, Etsaiaken 25. urteurreneko kontzertua eta 1995ko urriaren 28ko hitz egin kanpainaren barruan egin zen jaialdia. Edota jarraian ikusiko ditugun irudiak, Negu Gorriak taldearen 91 gehi bat urreko irudiak. Bada, irudi horrexek gustatuko zaizkizuelakoan besterik ez gure aldetik hauek izan dira, eguerdiak guran gaur utzi dituenak, guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro, 11.eus atarian ondo izan eta bihar arte.